Sukaldaritzatik harago doan eta diziplina batzuen artean harremana sortzen duen sare interkonektatu gisa ulertzen dugu gastronomia. 360 graduko ikuspegi hori da gure ekosistemaren funtsa. Basque Culinary Center erreferente bilakatu da mundu mailan, prestakuntzan, ikerketan eta gastronomiaren sustapenean. Gastronomia zientzien fakultatean ematen da gradua. 13 masterrak eta profesional eta zaleentzako dozenaka ikastaro. 3 printzipiotan oinarritzen den hezkuntza eredu bat proposatzen dugu. Diziplina anitzeko hezkuntza, learning by doing eta garapen pertsonala eta etengabe garatzen ari den prestakuntza eskaintza zabal bat. Hala erakusten du gastronomia zientzietako doktoretzat, zeina munduan lehena baita. Ikuspegi esploratzailea dugu, eta horrek ikerketara, ekintzailetzara, sensorialitatera, jasangarritasunera eta osasunera gidatu gaitu. Testu inguru honetan, zenbait ekimen eraldatzaile bultzatu ditugu. Adibidez, GOE Gastronomy Open Ecosystem. Gastronomiaren bidez, etorkizuna gozo-gozoa izaten laguntzeko pentsatuta dago. Talentuaz, jakintzaz eta berrikuntzaz baliatuta. Ekintzaile, enpresa eta ikasleentzako gune bat da, nazioarteko talentua erakartzeko toki bat. Basque Culinary Center ekosistema mundura begiratzen duen espazio bat da. Tokiko elementuak eta globalak bateratzen dituena ekitaldi eta ekimenen bidez. Haietako bat da Basque Culinary World Prize, ekimen eraldatzaileak abiarazi dituzten txefei zuzendutako saria. Gainera, gastronomiaren 360 graduko ikuspegia zabaltzen jarraitzen du Basque Culinary Centerrek. Hala, martxan jarri du edarien eta ardoaren munduan zentratutako proiektu berri bat. Eda Drinks and Wine Campus, nazioarteko bokazioko ekimen aintzindaria da, zeinak prestakuntzatik, berrikuntzatik eta ikerketatik sektorea indartuko baitu, gure filosofiaren arabera beti ere. Erronka handiei egin behar die aurre munduak, eta sinetsita gaude gastronomia soluzioen parte dela. Horregatik, gastronomia garapen ekonomikoaren eta sozialaren motor gisa bultzatzen jarraitu nahi dugu. Prestakuntzan, ikerketan eta berrikuntzan, ekintzailetzan eta lankidetzan oinarrituta. Hori da Basque Culinary Centerren konpromisoa.